Pertsonai baten ingurukoa baino gehiago gertatzen da beraz, kontaketa korala. Anai arte, auzo eta senitarteko gertaerak erabiliz, gizamolde unibertsal ezberdinak agertzen dira hemen, elkarren ondoan eta elkarren kontra, egunoroko bizitzan aurrera. Gerra ere, nobelak darabilen gerrate karlista, aitzakia eta tresna baizik ez da gizamolde ugariak aideratzeko. Gure iragana fikzionatzeko artea, kontakizun atsegina eta kalitatearen exigentziak ezkontzeko abilezia dotorea erakutsi digu hemen Irigoienek. Etnografia zaharra, pentsamendu magikoa eta gertakari historikoak oso ongi josten dituen ofizioaren jabe da bera. Kontalariak eta ikuspuntuak, ahotsak, azken finean bat baino gehiago dira liburu honetan, eta horrek hasieran pixka bat nahasten duen arren, azkenerako halako borobiltasun bat ekartzen diote nobelari. Hizkuntza ostera garbi-garbia. Bater oztoporik gabekoa euskara batua menperatzen duen edonorentzat, goi mailakoa benetan. Elkar argitaletxeak 20.000 aletik gora saldua dauka liburu honetatik. Hementxe daukazue, Juan Mari Irigoienen Babilonia izeneko eleberria.